Majorin aldaketak datoz. Barruko igerilekua berritzeko lanak hastear daude, baina proiektua lizitatu eta martxan jarri aurretik oso garrantzitsua da eraikuntza beraren egoera zein den ikustea. Eta horretan ari gara orain. 3 astez itxita egongo da barruko igerilekua, eta ikusten dezuenez, langileak beharrezko azterketak egiten ari dira. Itxiera hau aprobetxatzen ari gara baita ere, barruko igerilekuko eta mantenu lanak eta konponketak egiteko. Lan hauek amaituta eta dena ondo dagoela ikusita, proiektua egiteari ekingo diogu. Asmoa, 8 kaleko igerilekua egitea da eta horrekin batera aldagela berriak eraikitzea. Horretarako eraikina handitu egingo da. Majori atzealdeko gune guztia hartuz, hemen aldagela berriak eta barruko igerileku txikia eraikiko dira.